Uztailak amala, heldua festari agur esateko ordua, agur asko ikusi ditugu gaurko egun honetan goizean goizetik, adibidez, azken entzierroa egin dute gaur Miura ganaduteriko zezenek. Gainera, festen entzierrorik azkarrena, 2 minutu eta 10 segundurekin azkarra, eta gogorra gainera adarkadarik ez da egon, baina bai ordea kolpe ugari, bietako batzuk larritasun handikoak. Horrez gainera, erraldoien aburra ere ikusi dugu aburru hunkigarriak Iruñeko udaletxeko plazan egin dietenan, baina azkenekoa eta guztien artean garrantzitsuena gaur gaueko 12etan irritarrek gaixoari kantatuko duten unea. Orduan orduan agur esaten diote San Ferminei urrengo urtera arte. San Fermin hauek hainbat ezaugarri izan dituzten, horietako bat aldarrikapena izan da, atzo gauean milaka lagunek protesta